Bai, esango nuke oro har, gai unibertsalak daudela oinarrian, ez? Bizitza heriotza, izatea, identitatea, maitasuna, hitza eta isiltasuna ere oso presente daude, ezta? Nik hitza behar dut, baina isiltasuna oinarri duela, ez? Hori asko aipatzen ari naiz, ni oso isiltasun zalea naiz, eta gaur egungo gizartean badirudi isiluneak urrundu egin nahi izaten ditugula, deseroso sentiarazten gaituztela, isilunek pentsamendu tristeak edo erakartzen dituztela, eta nire kasuan behintzat alderantziz da, ez? Gero esango dudan hori ederra izango bada, eraikitzailea izango bada, sortzailea izango bada, isiltasuna behar dut derrigorrean, ez? Eta isiltasun partekatuak ere maite ditut, ez? Ez dakit, saio honen aurretik une batzuetan isilik egon gara guztiok, eta ni oso eroso sentitu naiz, ez? Nor berean ariko ginen, eta behar bada batzuetan pentsatuko dut, zer egiten ariko ote da, zer pentsaten arituko ote da, eta galdetuko dizuet, baina beste batzuetan ez dute galdetzeko beharrik, eta oso gustora sentitzen naiz.